Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Berriako podcasten lista. Berria FM. Ia horrela, onge hitzen diezu. Olik esanen du, baina zalantzak ditut. Bueno, kontua da, esan zanidanean, mintzatu bark nuela ahotsez, okurritu zitzaidan gaurko joerei eta modei ere, ez, urrunduko naiz. Okurritu zitzaidan, hitz egin bark nuela gaur egungo joera batzuez, modei buruz, eta ASMR-ak behar du hemen, orduan. Uste nuen horrela ginen zenuela, saio osoa. Ez, gainera, kontua da, ASMR hontan aritzen direnek, ez dakit beste mikrofonoren bat duten, berezixeagoak, sentiberagoak, honekin ez du funtzionatuko eta ez dakit tokia den hau. Ja, bai, gure mikroak oso guaiak dira, baina iruditzen zait ez duela balionetarako eta gure saioak ere ez. Eta nik ere ez, nik ere ez. Baina, bueno, ongi karri dut ASMR-arena, adibide bezala, Bai, ezta? ongi ekarria, baina beharko du esplikazioren bat, ez, iruditzen zait. Bale, lehenbizi aurrekaria. Hemen, lehengoan, ane eta biok hitzartu genuen, ahotsaz hitz egin behar genuela saioaren hasieran. Eta nik, bueno, ahotsaz hariko bagara, nik bada kontu bat azken aldi honetan ari genizena ikusten nabarmen sare sozialetan. Eta da, ASMR-a definizioa hau da, inglesez, bueno. Autonomous Sensory Meridian Response. Response, bueno. Ados. Eta asuntoa da, zer da hau, ikusten hasia naiz sare sozialetan, badena jende bat, aritzen dena, mikrofonoa oso hurbil edukita hola xuxurlaka, soinuak ateratzen, nolabait oso sentibera, ez? Detaile askorekin eta erreproduzitzen ahotsa. Bai. Ez bakarrik ahotsa, batzutan obiektuekin ere aritzen dira, akaso kliskatu orain, ez dakit azazkalak hola dituko lirateken, bueno. Bai, eta atsegina da, aditzeko. Bai, kontua da, omen batzuei plazera ematen diela, ala norbait xuxurlaka eta aritzeak edo hola hizketan. Baina, niri atentzio eman dit gauza batek, ez dakit ikusi duzu normalean nor diren alaritzen direnak ASMR-ean edo aritzen direnak. Ez dakit esaten. Bueno, ni kontua dago naizela, bai, begira, eta hartu naiz, plazerra sentiarazteko alako txaketa ateratzen ari diren horiek, normalean emakumeak direla, baina ez bakarrik emakumeak, baizik eta emakume itxuraz, ez dakit nola esan, oso gozoak, oso aritzen dira oso xamurkizketan, oso inusente itxura bezala, eta esanen nuke nahiko infantil bezala, ez? Eta horrek kezkatzen nau pixka bat. Enau harritzen, kezkagarria, baina enau gehiagi harritzen. Ez, baina gainera kontua da, ikusten dudala, gero, komentarioak eta daudenean arlako bideoetan, direla gehienetan gizon heterosexualak eta nik ezkatzen nagoena da, edo pentsarazten didana da, zergatik gizon bati emanen dion plazerra, kasi haurtxo bat balitz bezala izketen ari den emakume batek. Ez dakit, infantilizazio horrek kezkatzen nau, bereziki. Ahotsa, emakume ahotsa, ez dakit. Neurri horretan, egia da oso lotua dagoela gaur aipatzeko dugunarekin, ze ezakit entzuleoko hartuak zareten, nik egia esan zukusue gaiak harri arte ez nuen honetan asko pentsatu, baina gailu teknologiko gehienetan ere dago ezarria emakume ahotsa eta argiki feminitaterekin loturiko ahotsez ari gara. Ze ez emakume ahotsa, ez da bat eta bakarra, baina ulertu izanen duzu, ez? Bai, zolia, ez? Hori da. Eta, finean hor ikusten dela ahots moten eta genero rolen arteko erlazio bat, eta, ematen du zer pentsatua. Gailu askotan hori zet, ni ere aritu niz hausnarrean, eta gailu teknologiko ezari garenean, ezakit adibideak badibidez, Google Maps eta hauetan, ez da, okeraz banaiz, alako argibideak ematen dituena, hori emakumea da, baina... Ni orain artez nintzen fijatua, baina egia da, olako guztietan, badagoela emakumea ahotsa, eta... Pentsa, iPhoneko Siri horretan ere bai, ezta? Siriri galetzen balin badiozu behintzat espainolezko bersioa zari naiz, hori dudalako, ezarria sakelakoan, emakumea galetzen dizu zer nahi duzu?
Eta badago ere, nola da, okerez banaiz, makina hau etxeko Bai, kontuetarako... Alexa. Ez? Alexa. Izena bera emakume izena dela. Izena bera emakumearena, eta ez alda hori arduratzen, ez aldu balio makina horrek zuk zerbait agindu eta etxeko gauzaz arduratzeko izan volumena igo musikan, edo izan piztu, ez dakit, garbigailua ez dakit zertarako balio duen, baina emakume izatea. Emakumearena da, eta badakizu, bai, Google Mapsen seguro, eta alakoetan, ez dakit beti zaintzarekin edo alako zerbitzu bat ematearekin loturiko gailu hoiek dira, emakume ahotsez eginak, hori errepetatu dut, bai, hori bai. Baina agian arraro eginen ditzaiguke ez, gizon ahots bat aditzea hor. Zean jutua gaude? Bai, emakumea da, beti, bai. Eta emakumearen kontu honekin, beste kontu batekin, ahotsaren arira, ekarriko dut berriz, ane, ona, berriz Aizea Barzenilla ekarriko dut, ez dakitzen bat alitza ipatu dugun ja Aizea Barzenilla. Giretzen zait. Nik ere beti gustora ekartzen dute, baina bilatzailean jarri nuen ahotsak berria edo ahotsak izena jarri, eta gertu zitzaidan, hain justu ere, Aizea Barzenillaren ahotsak izeneko zutabe bat, eta hortan egiten zuen hausnarketa justo hortaz, ez? Emakume edo bere ahotsaz, berea jartzen zuen adibide, horrek gizartaren aurrean transmitituko ote zuen horri buruzkoa egiten zuen. Eta adibidez, hemen aipuren bat ekarri dut, berak, artikulu horretan dio, gogoan dut irakasle hasi nintzenen ere, talde handien aurrean, nire ahots zorrotza autoritate gabekoa sentitzen nuela. Zenbait gizonezko ikasleren aurrean batez ere. Ahotsaren timbreak ere, zer transmititu horrek kezkara egiten zion. Ez ote zen, ezain autoritarioa edo ezain posizio. Bai, honekin lotuta nintzen pentsatzen, nik ezakin nahiko ahots suabea dudala iruditzen zait, edo hori esanen nuke, eta aitortu behar dut, gertatu izan zaidala, orain esan duzunaren aritik, adibidez, agian lanean gaztea izan da batez ere, igual ni baino helduagoa den norbaitekin, gizon batekin, lan egitean, elkarrizketa bat egitean edo, sumatu dudala nire burua ahots pixka bat grabeagoa jartzen, inkontzientekin, nolabait, autoritate batea adierazteko edo. Hori egin izan dut, bai, zalantzarik gabe orain ez zait etortzen adibide zehatzik, baina bai. Agian inkontzienteki, baina nolabait autoritatea adierazteko. Ze kurioso batetik, ez? Jarri dugu emakumea ahots zoli eta goxo hori zerbitzari gixara lotuta, ez? Eta berriz autoritatea bilatu nahi eta grabeago egin. Bai, hori rolak. Eta honekin lotuta, igual hau jakinen duzu, baina aurrekoan ikusi nuen Margaret Thatcherrek bere ahotsa landu omen zuela, hain zuzen ere grabeagoa izan zedin, lehen ministro izateko prestatzen ari zenean. Hauen adituanik. Egia esan da, aditu izan dut bideoren batean Thatcher, baina enekien landua zuela alakorik aurrez. Omen bai, eta nahi bauzu aditu, ze justu harrapatu nuen gaur ezkumena egiteko bere ahotsa. Jarriko dugu. To those waiting with bated breath for that favorite media catchphrase, the U-turn, I have only one thing to say. You turn if you want to. The ladies not for turning. Nuen ideiarik ere. Hau, beraz, lanketa egin ondokoa da, berez. Bai, entzun ditugun adierazpenak egin zituen 1980ko urrian alderdi kontserbatzailearen batzorde nagusi batean, baina omen Thatcherrek lehen ministro izateko prestatzen ari zenerako egin zuen ahotsaren lanketa hori. Ez dakit nabaritzen den, baina egin zuen. Ez dakit alako aurrez nolakoa zuen, baina bai sinetxiko nuke, eta pentsatzen dut ez, hori ere irakurri nuen Aizearen artikuluan, akaso, politika gintzan edo alako espazio, publiko eta jendaurrean askotan aritu behar duten personen alako espazioetan, hori zanen dela importante, ze behitu justo. Aizea Barzeniak ere aipatzen du, nola askoren esanetan, adibidez, Mertxaiz buruaren ahotsa, parlamentuan, Espainiako parlamentuan aritzen denetan eta... Eko grabea, Ez, berak esaten zuen justo, auskorra ere izan daitekela zentzu batzuetan, eta batzuetan egotzi izan zaiola alakorik, ezta beste politikari batzuekin konparatu duenean. Aizea Barzeniak dena dela, ustuta aipatzen zuela Mertxaiz buruaren ahotsa, gustatzen zitzaigun adibide bezala, hain justu ere, persona batek auskortasuna erakustea ahotsaren bitartez ere,
ona Bai, zilegi. izan daitekelako eta badelako. Bai, Noski, bai. Baina halakoren igual bat. ez da onartua izan orokorrean, ze, bueno, gure kulturan bentsat gizonezkoen ahotsa edo gizonezkoen ahots gisa ulertzen dugun hori, eta oro har genero rol maskulinoarekin lotutako guztia bezala lotu izan da autoritatearekin, boterearekin eta lakoekin, eta bueno, aipatu dugu Thatcher, ez Thatcherrek hori islatu nahiko zuen, iruditzen zait. Gizonarenaren antzekoagoa den hori, ezta? Hori da. Igual. Halere, esan behar dut, Thatcherren kontu hau ez dudala nik bakarrik deskubritu, ze Aizea Berzenillaren testu bat aipatu duzu Zukarestian, eta ni Mariluz Estebanen pieza batek eraman nau Thatcherren gana, ze Mariluz Estebanek Euskal Disfoniak izeneko artikulu batean, Pikara magazineko erreportaje bat aipatzen zuen, Las ideologías de la voz izenekoa, oso interesgarria, eta hor Teresa Villaverdek ahotsaren, generoaren eta boteraren arteko harremanez jardun duten autore askoren erreferentziak bildu zituen, eta esaten zuen, komentatu duguna, gizonezkoen ahotsa boterearen eta arrazaiaren ahotsa izan ohi dela, eta emakumezkoen ahotsa aldiz kontrolatua izan dela. Goxoa eta matiarra izatea derrigortua, edo gaitzekin erlazionatua, edo parodiatua, edo zuzenean isilarazia. Eta berriz Mariluz Estebanengana itzuliz berak zioen ahotsa egiten dela modulatu, landu, eta arekin baita boterea ere. Eta horregatik aldarrikatzen zuen ahotsak errealitatea sortzen duela, eta ezinbestekoa dela ahots guztiak gabitzen direneko kontakizunei bidea ematea, baita isilaraziak izan direnak ere. Beraz, bueno, gomendagarria Mariluzen zutabea, eta orokorrean gaiari buruz irakurtzea eta hausnartzea. Bai, oso hausnarketa, polita, ona ekarri duzuna anegia esan da, ze artikulu hau irakurtzeko orain gogo handiz utzi nauzu, eta, aipatu duzu, askotariko ahotsak ez, kabiaraztea, eta egia da, guk podcast honetan guk geure ahotsekin egitea besterik ez dugu, hori bai, ez dugu zertan modulatu, ez gerrabeagoa izan dadin, ez alakorikan, ez, igual hori da, politena eta zentzuzkoena, gureekin aritzea, behintzat. Hori da, gureak eta beste hainbesterenak, baina bai, diren bezalakoak. Bai, pentsa bestela, ze aspergarria litzateken soilik gureak adituko balira, eta lasai, entzule, ohartarazpena gureak badira, baina beste batzuk ere bai. Berria FM. Berriako podcasten gisa. Berria FM. Euskaltzaindiaren hiztegiak honela definitzen du kultura adiera. Lehenbiziko esanahian halaxe dio. Gogo ahalmenak lantzea, gogo ahalmenen garapena dakarten ezagutza eskuratuen multzoa. Eta gero, badakizuanek gero agertzen direla halako esaldi motzak, adibideen gisakoak direnak, eta honela dio. Kultura, dena azten denean geratzen dena da. Kulturari gabeko gizona, irakaskuntza eta kulturaren oinarria, izadiaren eta kulturaren arteko bitartea, eta olako asko. Zordun gara zenbait kultura sailetan, gaztelaniaz mintzatzen den kultura mundua, kultura gaiak, kultura erakundeak, Txinako kultura iraultza, kultura ondasunen konserbazioa, ikaslearen kultura maila oso kontuan eduki behar dugu, eta azkena, orotariko kultura. Askotan ematen diate atentzioa definizioen ondotik zerrendatzen dituzten esaldi horiek guztiek, eta kasualitatea edo, preseski, azken aipatzen dutena, orotariko kultura. Bai, ez da, kultura bat orotarikoa den edo ez, ikusi beharko genuke, baina itxoinan ez, hori lehenbiziko esan nahia da, orain eman dizudana, baina, euskaltzaindiak beste bi ere jaso ditu kultura definitzeko edo, bigarren litzateke gizarteetan ikasten diren jokamolden multzoa, eta hirugarrena, lehenbiziko sarreran beti ere, herri edo zibilizazio baten buru lanaren emaitzen multzoa. Igual hirugarren horrek biltzen du hobeki gaur izpide duguna, ez dakit, Izan liteke, bai, hirugarren hori, bai, buru lanaren emaitzen multzoa, bai. Bakizu zer, ni ez nintzateke alferrik nekatuko kulturaren definizioa lako marko zurrunetan kabiarazten, ze gainera gaur soilik kulturaz ez, edo kulturaz bere zabalean ez, kultur transmisioaz aritu nahi dugu. Hasiko bagara zehazten, igual euskal kulturaren transmisioaz, ez? Bai, hori da, eta findu ezakegu gehiago, euskal kulturaren transmisioaz arituko garelako, baina ez nola nahi, ikuspegi feministatik. Hori sorpresa handia ez da, podcast honetan. Sorpresa izan litzateke kontrakoa, ez da, ikuspegi hori ez zerabitzea. Bai, eta ez dugu nahi halakorik, baina, batzuetan Berria FM sorpresak ere baditugu. Naiz ez dakidan, kasu honetan adibidez, gonbidatuarena iragarria dugun, nonbait idatzita, edo ez? Sorpresa da, edo ez?
Aizu, agian aurkeztuko dugu zuzenean, Uxue, gurekin baitugu ondoan Iratxe Retolaza Gutierrez, literatur ikerlaria eta irakaslea. Ongi etorri, Iratxe. Simulatuko dugu, Iratxe, inportaz bazaizu ezkarela arestian aritu mikrofonak oraindik itzalita genituenean jaze moduz, eta galetuko dizugu berriz ere, bai, orain mikrofona piztuta, zen zaude. Ongi, oso ondo, eta pozik, hemen egoteaz, beti bestaldean entzule, eta pozik hemen. Beti bestaldean, bai, baduzu ohitura, aditzeko podcastak eta alako irratia. Podcast gutxi, hau, bai, baina... Ez, esan nahi dut oso podcast konkretuak, badagoela jendea ez podcastak irentxe egiten ditunak, nena ez perfil horretakoa, oso konkretuak, ez, basilika, hau, jakin batzuk, bai. Batze ongi. Eta, gai mardula eta interesgarria dakargu gaur, edo guri behintzat ala iruditzen zaigu, eta oso pozik gaude zurekin landu alizateagatik. Zu agurtu aurretik kultura bera definitzen aritu gara, kontzeptu potolo samarra definitu alizateko, baina saiatu gara, eta gian lokatzetan sartu aurretik kultur transmisioa zer den zehaztea ere komeniko litzateke. Esan genezake, hitz gutxitan, kultur transmisioa dela belaunaldi batetik bestera ezagutza, balioak, simboloak eta ohiturak igarotzeko prozesua eta transmisio hori egiteko moduak gizarte horren izaeran eragiten duela? Seguruzuko beki definituko duzula. Ez dago, definizio argi eta adostu bat, azken batean kultur transmisioa bada kulturaren sozializazio prozesua. Ez da sozializazio prozesuan hainbat zirkuituk eragiten dute, eta hainbat modu daude, nolabait elkarri kulturaren berri emateko, edo elkarrekin kultura sortzeko ere, ez bada, azken batean bada sozializazio prozesu bat eta zirkuitu bat nola sortu hainbat geruzatan, hori litzateke. Gaitza bala da, beraz, baina nonbaitetik hasteko, esan dezakegu kultur transmisioak lotura duela historia idatzi eta transmititzearekin ere, eta historia idaztean utxuneak egon ohi direla badakigu, euskal kultur historiografian ere badaude, asko dira ahaztu diren ekarpenak, oro har kulturaren transmisioan zen gizarteratzean etenak egon direlako, baina eten horiek areagotu egin dira sortzaile emakumeen kasuan. Zu Iratxe zehazki literaturaren arloan aritzen zara, akaso ezagutzen zaituenak horrekin lotuko zaitu nabarmen. Hortaz, lehenengo galdera hauxe, zer gertatu da euskal literaturaren transmisioarekin, zeintzuk izan dira eten nagusiak? Nik uste dut, eten nagusiak gertatu direla orokorrean euskal literaturaren historiak izan beharko lukeelako gaur egun duena baino askoz ere leku garrantzitsuagoa. Batez ere, beste edozein euskal musikaren historiak, euskal antzerkiaren historiak, beste guztiak ere izan beharko lukeelako gure gizartea eraikitzerakoan duen baino leku handiagoa. Ez pentsatzen badin badugu zenbat kultur historiagile daude? Eta una ekarri beharko bagenu kultur historiagile bat, ez da hain perfil ohikoa gure gizartean. Historiagilearena bai, iruditzen zait, baina kultur historiagilearena ez da ohikoa. Euskal literaturak badu alde bat, beste ez dutena da, euskara eta literatura ikasgaia dagoela Euskal Herriko hainbat lekutan, eta ustez behar dugula euskal literaturaren historia bat hezkuntza marko baten barruan. Zer gertatu da, azkenezko euskal literaturaren historiak Joseba Gabilondo-renak kenduta, euskarazkoa bai, baina beste adar batzuk ere hartzen ditunak, 2004an egin zirela azkenak. Orduan, etena batez ere gertatu da, euskal literaturaren ikuspegitik, feminismotik egin direnean ekarpen berriak bai ikerketan, edo bai sorkuntzan, edo bai zurkitu feministetan. Nolabait sortu denean, euskal kulturaren inguruko begirada feminista bat, hain justu, euskal literaturaren historiak, edo esango nuke kulturaren historiak galdu duela indarra. Gaur egun bizigarelako gehiago abiadaren gizarte batean, iraganari begiratzekoan baino. Orduan iruditzen zait bi horiek nolabait bat egin dutela, eta orokorrean, esan dezagun, gure kulturaren genealogiek ere izan dutela eten bat, baina orokorra da, historia, kultur historiaren etena iruditzen zait orokorra dela, edo zein gizartetan gaur egun, segura asko, gure auzo kulturetan, esan dezagun, bai, edo, inguratzen gaituzten kulturetan Frantziako estatuak badu askoz ere indarra handiagoa historiaren begirada hortan, Espainiako estatuak ez, eta zoritxarrez horrek ere eragin du gurean. Eta feminismotik ekarpin pilo bat egiten ari dira gaur egun literaturan, baina iraganari, badakit orain esku artean dut, Amaia Alvarez
Mare Zuriak bai, antologia bat egin du momentu hontan euskal literatura klasikoa feminismotik begiratzeko, eta hain zuzen hor topatu ditu emakume idazle pilo bat, baina emakume idazle horiek topatzeko, Tere Irastortzak egin zuen autoritate emakumeen bilduma horretan egin bezala, egin behar izan du idazle kontzeptua bera zalantzan jarri. Idazlea bada, ahozkoan aritzen dena, idazlea bada, liburu argitaratu ez, baina beste esparru batzuetan ere idazten duena, kazetaria, demagun. Idazlea bada, nolabait, alako euskal literaturaren historia bat feminismotik birpentsatzen dugunean, historia egiteko parametroak ere birpentsatu behar dira. Ez da, egia da, oraindik, ariketa gutxi dugula, eten horiek ikusgai egiteko, baina euskal literaturaren kasuan batez ere ahozkoan aritu dira asko idazle emakumeak, bertsolaritzatik hasita narrazioa, ahozko narrazioen garapenetik, eta ahozkoak berreskuratzeko edo ahozkoan historian leku berezitu bat ematen ez badiogu, iraganekoa ez da gertzen, baina gaur egungo gauza asko ere, errezitaldietan ze gertatzen da. Iruditzen zait askoz jende gehiago dagoela gorputza jartzen plazatan eta errezitaldietan literaturatik aian liburutan baino. Esan nahi dut, ze gertatzen da, liburutatik kanpo pentsatzen dugunean iraganean eta gaur egun. Beste aldagai bada idaztea bakarrik liburua idaztea den, eta Irastortzak hori zabaldu zuenean, ehundaka emakume agertu zitzaizkion euskal literaturaren historian, oso iraganetik gaur egunera, eta idaztea, eta publikatua denala ez, klaro, eskuizkribuak badaude, gutunak literatura diren, eta ez 17. mendean, 18. mendean, emakume askok idatzi zituzten gutunak, bai, oso leku ezberdinetatik. Orduan, zein izan da etena? Jaso dugula historia bat, idazle kontzeptua bera, eta idazlearen autoritatea berak, parametro jakin batzuen arabera, eraiki da, parametra horiek badute, ez nolabait, matxismoaren eta patriarkatuaren imaginario batetik eraiki dira, eta hori ez badegu deseraikitzen, zaila da iraganari begiratzea benetan topatzekoan beste gauza batzuk. Emakumeen ikuspegitik edo beste komunitate zapalduen ikuspegitik. Eta horrelakoa izan duenez, prozesua oraindik ere parametroak aski zabaldu ez ditugun honetan, prozesu hortan ari garrelako, ari zaretelako, baina oraindik arrastoak badira, prozesu luze eta horrenak. Eta horren isla ez alda, adibidez, Iratxe, ezakit, jendeak ze autore ditu buruan adibidez galetzen zaionean, euskal idazle kanonikoa nor da, ez? Eta ezakit kanoniko ez galetzen diguten horietan, ezpada alako ariketa bat egiten ari garelako zuk diozun bezala, kasik, emakume izen asko ere, ez guztiko etorriko igual kanonikotasunaren lotuak? Garaiaren arabera, ez? Uste dut gaur egungo kanonaz, iraganekoak iraganaz. Historian ez, eta gainera egia da egone direla ikerketa, nahiko berriak, eta adibidez UEUko irakaskuntza masterreko ikasle batzuek egin dituztalako ikerketak materialgintzan, eta materialgintzan, hartzen dugu literaturaren irakaskuntzako materialgintza hortan, idazle kanoniko, hezkuntzaren bitartez kanoniko modura dauden idazle gehienak oso portzentaje txikian dira emakumeak, eta 20. mendean aurrekoan egin ariketa hau, nire ilobaren batxierroko 2. mailako apunteekin, ez delako liburu, baina handik eta mendik hartutako apunteak, eta 20. mendean zegoen lehenengo emakumea Arantxa Urrutia Bizkaia. Naiz eta momentu hontan jakin badakigun aurretik, ahozkoan da bestelako eta berdin du Bizenta Mogel, aurretik bestelako asko egon, eta iruditzen zait, ikasle hauek egindako ikerketagatik, han eta hemen, nahiko parametro ohikoa dela, 20. mendera arte emakumerik ezagertzearena. Eta, klaro, 20. mendera iritsi behar dira. 20. mendea dago programatua batxiergoan, 2. 2. lauiekotan. Horrek ere esan nahi du, ze imaginario heltzen zaien, ez. Ilobari apunteak begiratu dizkiozun horretan, beste zerbaitek eman dizu atentzioa, hortaz aparte, seguraski bai, baina zakit beste zerbait kontatzea baduzun, ez? Alako, deskubrituko zenituen kontu batzuk, apuntei begira. Bai, deskribitu eta bez, hori 20. mendean, bazegoela gaur egungo ikuspegi garaikide batetik, gerora, feminismotik dauen ekarpen desente,
bai? Ikusi dut, bidean ikasia liburua programatu duela irakasleak, beraz, esan nahi dut, badagoela kontzientzia hori, baina, eta iruditzen zait, hau oso ohikoa dela, eta zer ikusia duela, eten horrekin, eten hori, hortan ari garenok ongi landu ez izanarekin, eta orokorrean iruditzen zait, gaur egungo literatura lantzean, badagoela lako kontzientzia bat, eta gainera ez, berriak eta argiak, eta beste hainbat divulgazio lan egiten dutenek, ari zaretere alako lanak egiten, eta irakasleek badutela kontzientza gaur egungo gaiak lantzerakoan, edo gaur egungo literaturara hurbiltzerakoan, begirada horretatik aritu behar direla. Baina, iruditzen zait, kontzientza gutxiago dagoela, iragana kontatzeko moduak ere, baldintzatzen duela, gure pentsamendu markoa, ez. Izan ere iratxe dena dela, kultur transmisioan feminismoa txertatzea, ez da soilik emakumek eginiko lanak aztertu eta ezagutaraztea, ez da, alegia ez soilik, eta baina ez soilik emakume kulturan izan duten toki aldarrikatzea, hori bada, baina gehiago ere bai, ez dakit zeharkako begirada bat ezartzen ere, badatza hori, ez da, nola egiten da, pixka bat txertatzea, hortaz aparte beste kontu batzuetan. Bai ez, lehen geruza litzateke ez ikusgaitasun hori, baina bigarren geruza da ez, nolabait irakurketa feminista lantzea. Ez guk axular irakur dezakegu, gero, axular ezakit, ezago bizirik ezin dugu irakurri. Gero irakur dezakegu, gero irakurtzen baldin badugu, hor dagoen genero kode guztiak, eta baldintzatu duna, euskaldun imaginarioan luze, irakur dezakegu feminismotik, eta ez garaiko 16. mendeko prosaren eredu batera ikizuen alegia, sorgina izaren parean irakur dezakegu. Zazken batean, zan boterean, zegoen elizgizon bat, inkesistoarekin harremana zituenak. Irakur dezakegu, hain justu, garai hartako genero, erregimen guzti hori, lehertzen ari zen testu inguruan, irakur dezakegu hortik kanpo, oso ezberdina da. Eta gaur egun badira garaia sorgina izaren inguruko lanpilo bat ditugu, eta hortxe kokatzen da gero beste, esan dezagun, boteren aldean, baina hortxe dago gero. Ez du zer ikusirik gero irakurtzea testu inguru hortatik kanpo edo testu inguru hortan, ez? Edo gauza bera, Bixenta Mogelen ekarpena irakur dezakegu bakarrik emakume bat sortzaile batek egiten duen ekarpenan, edo irakur dezakegu, goi klaseko emakume batek duen testu inguruan beste adar asko agertzen direnak, eta ulertzen dugu goi klaseko emakume horrek baduela alfabetatzeko aukera, zailtasun handiarekin berak ongi hitzaurrean, ipuine onak hitzaurrean oso ongi adierazten duen bezala, baina era berean berak goi kultura hori aldarrikatzeko, ari da esaten herri ipuinak, atxo ipuinak diren horiek, atxo ipuinak ere erabiltzen zirelako, ez, hau ibaizuetari eskerre berak egintzian oharra, atxo ipuinak ere aspalditik erabiltzen zirelako, diote generoa izendatzeko modu bezala, baina hor dago genero mespretxu bat ahozko kulturari. Orduan, berak ari zen aldarrikatzen bere literatura, baina era berean ari zen ahozkotasunean eraikitzen zen mundu oso bat gutxi esten. Ez nekazari ditzako kulturari begira. Orduan, niri iruditzen zait feminismotik olako ikusgaitasuna landu behar dela, baina batez ere markoen interpretazio feminista lantzea dela interesgarria, horrek erakutsiko digulako ere, iraganeko markoak interpretatuz, gaur egungo markoak interpretatzeko baldintzak izango ditugulako. Gaur eguneko markoak ez direlako bakarrik idazle honek hau argitaratu du eta publikatu du eta arrakasta izan dola ez, baizik eta horrek zentzu duen gure oraingo zirkuitu literarioan adibidez ez. Orduan pixkat hori iruditzen zait egiteko dugula ongi, Begirada aldatzea azken finean, ez? Literatura aztertzean oroar. Hori da. Bai, hori da. Lehen aipatu duzu literatur ikerketetan feminismoa sartzeko joera nahiko berria dela edo, baina lehenik ere izanen zen urratsik horretarako, eta zuk hain zuzen genero ikerketek eta ikerketa feministek euskal literaturan egindako urratsak ikertu dituzu. Zen izan da bilakaera, izan da loraldi jakinik adibidez? Dioztu genero ikerketetan literaturan? Bai, loraldi handia izan da, Nikola ezagutzen dudan lehen jakinek atera zuen 1985ean, ale bat, generoa eta literatura, emakumea eta literatura lantzen zuena, eta hor egin ziren lehenengo lan, esan dezagun serioak, gainera, emakumea eta literatura mai inguruen sare baten garaian argitaratu zuenak, eta hor, batez ere sortzaileek eta kazetariek egin zuten lan,
literaturaren ez genero ikuspegi hau aztertzeko, eta oso garrantzitsua izan zena sareetarako eta hurrengo belaunaldiek garai hartan egin zena jasotzeko, eta hortik aurrera egon dira idazleen hainbat sare, ez dakite emakume idazleen antaldea sortu zen Gutiziak proiektuaren bueltan, izan zela narrazio bilduma bat idazle emakumeen narrazioak ikusteko garai hartan ere idazle asko zeudela ahots oso ezberdinekin, eta irauntzuen garai bat, eta hau izan zen 2000 urtearen bueltan edo, esan dezagun, beste belaunaldi batzuk ere horra batu ziren, eta hor ere sortzaileek batez ere egin zuten lan. Eta gero 2007an Sareinak sortu zen, Amaia Alvarez, Gema Lasartek sustatuta, eta hor Josune Muñoz ere aritu zen, ni ere aritu nintzen hasierako garaietan, eta hor adibidez etzien sortzaileen ikuspegitik, ez baza kritika feministaren ikuspegitik. Hor gehiago zen, literatur kritika egiten ari ginen on ikuspegitik, testuak nola interpretatu edo ikusgaitasuna nola landu. Eta ja hor zegoen desplazamendu bat, azken batean sortzaileari askotan gertatzen zaio, bere lana defendatu behar duela, eta gainera feminismotik zaritu behar duela lan hori egiten. Eta gure zan beste esparru bat, zan ez, kritikaren esparrutik zentzu hortan beste esparru bat. Eta irutzen zait, 2007tik hona gertatu dena da, unibertsitatean, jende asko egon dela ikerketa feministetatik lanak egiten, eta gaur egun ari dela, Irati Majoleoren azkeneko tesia, edo horre Iratxe Espartzak egin zuen generoaren ingurukoa, Maia Alvarezek ere egina du, Gema Lasartek, unibertsitatean jende askok egin duela literatura eta ikerketa feministen inguruko lan handi bat. Irutzen zait, hor dagoela momentu honetan gauza interesgarri asko, irutzen zaidana orokorrean eta ez da literatura eta ikerketa feministen arteko, irutzen zait orokorra dela, zaitasun handiagoa ditugula, unibertsitatean gertatzen dena gero izan dezan, adibidez kasu honetan, hezkuntzan. Hezkuntza beste maila batzuetako. Bai, ez bigarren hezkuntzan, adibidez. Eta gizarteratzeko oroar. Gizarteratzeko, bai. Eta igual gizarteratzeko esparru batzutan ez, baina izan behar da, esan dezagun, zure zurkitua hori delako. Baina zure zurkitua hori ez bada, iruditzen zait, seguraski horrein galdetuko bagenio literatura irakasle interesatu bati, zenbatek jakingo interesatuari diote, zenbatek dakite ikerketa hauek atera direla. Batzu bai, beste batzuk ez. Baina diot besterik gabe, ikerketa hauen hartzaile potentziala ez delako hori, ez diote, bai, azken batean irakasle batek beste esparru batzutara jotzen duelako. Orduan, zubi hori egitea iruditzen zait momentu honetan garrantzitsua. Eta zubi hori, ez dakite iruditu zaizuen Iratxe, ikustea zubi hori ere ikitzea zaila izaten ari zaizuela, ez da, badela hor urratxean, ez dakit nekeza den, edo ez dakit nola zauden zuek, hortan jarduten duzuenek, esperantza ez dakititza den, baina behar du nekeza ikusteak lana badagoela, arrepatu dituzaren ikerketa asko, eta alegina, eta desioa, baina ez dela iristen, hori nola bizi duzuek, zuek, ez dakite. Ni horrein ez nago unibertsitatean, orduan. Oro ardiote, baina... Bai, besteek ez dut hitz egin beraiekin, orduan ez dakit. Esan nahi dut, begiazki ez dakit. Bai, nik adibidez unibertsitatea utzen nun pixkat ez nuelako ikusten gauza batzuei alako zentzua, Baina esan nahi dut, agian ikerketa horiek egiten ari direnek ikusten dut oihartzuna beraien inguruan, eta orduan alde hortatik hasi daude, Esan nahi dut, ez dakit ikerketa horiek egiten dutenen helburua den bigarren hezkuntzan eragitea, Baina bai eragiten ari dira ikerketa munduko testu inguruan, Ez dakit ulertzen. Bai. Lehen historia aipatu dugu hasieran eta memoria ere aipa dezakegu, ze kultur transmisioan begirada aldatzeak berekin dakar memoria kolektiboa berridaztea. Eta ondorioz, urteetako bide eta kontakizun batzuk auzitan jartzea baita ere. Ariketa horrek bere zailtasunak izanen ditu, pentsatzen dugu, ze pertsonaiakin batzuentzat bortitza izan daiteke agian zenbait narratiba berridaztea. Hortaz, esanen zenuke terreno arantzatxua dela batzuetan? Adibidez, Miranderi buruz hitz egita, diot, jarrita. Nik uste dut badala kultura kontu bat,
eta Mirande bai, Mirande ez, hori da, diotola zerbait klasikoa Bai, ez da. aipatzearren. Claro, hor ikuspegi asko daude, ni ez naiz Mirande ez irakurtzaren aldekoa, ni, ez, eta ulertzen dut Mirande ez irakurtzaren aldeko jarrera hori, ulertzen dut, ez da hori ere erabat ulertzen dut. Ba, ni naiz interpretazio feministak sendo jostearen aldekoa, alegia. Mirande irakurri, baina ikasleek oso ongi ikusi dezatela, olako bortxa bat estetizatzeak dituen arriskuak. Claro, gero gizartean ikusten dituztelako olako bortxak estetizatuta. Eta ez badakite, bortxa estetizatzea arriskutsua dela, ze bortxa duen, kasu honetan ez, pederastiak dituen zapalkuntza eta violentzia guztiak ez identifikatzea dakarrela, eta gainera, ez, ikustea zerbait desiragarri modura, claro, Mirandek balio dezake estetizatzen den bortxa identifikatzeko. Eta, fasismoak estetizazioa izugarri erabili du eta erabiltzen du ideiak eta desirak sortzeko. Claro, hori ez badugu marko bat hori kritikoki interpretatzeko, irakur ditzakegu testu feminista oso interesgarriak eta horren alde ere banago, baina ez badago betaurrekorik hori kritikoki identifikatzeko, hori iristen zaienean beste bide batetik, ez Miranderenetik, segituko dute pentsatzen desira horiek estetizazioarengatik interesgarri direla. Orduan, arriskutsua da, besterik gabe, bestaldean izango duzulako norbaitek esango dizulako, estetizazio hori ez dela arriskutsua. Oso estetiko, besterik gabe dira, hor talka diskurtsoak zuk esango duzu, estetizazio badagoela, estetizazio hori ederra izan daitekela literarioki, baina injustu, ederra denez literarioki, edertzea bortxak, sortzen dituela, pentsamendua eta ideologiaren aldetik, sortu ditzakela, zalantza asko, ez badakizkigu ondo irakurtzen, ez? Nik hortik joko nuke gehiago, eta jakinda, beti egon dira talkak, esan nahi dut guk Sareinakekin ere hasi ginean, orain, besteren batzutan ikusi dugun bezala, orain literaturan iruditzen zait gutxiago dagoela, baina guk Sareinakekin bidea hasi genuenean, 2007an eako poesia gunetan egon zen mahai inguru bat, oso gatazkatsua, bai, jende asko zegoena, eta benetan egon zena, baina, azkenean alako prozesuak gatazkatsuak dira, bere zentzurik onenean, ez? Azkenean desplazatu bar gara guztiok, eta beti egonen dira resistentziak. Hori da, bai. Hala ere, eraberean, kontakizun batzuk zalantzan jartzeak ekar dezake, historian transmititu diren diskurtsoak planteatzea eta zalantzan jartzea, besteak beste, beraz, baieztatu genezake indar eraldatzaile handia duten prozesuak direla, aldi berean. Bai, indar eraldatzaile duta hori da, nire ustez feminismotik interesgarriena, egiteko beste modu batzuk direla. Niretzat gauza asko ditu feminismoak, baina batez ere horizontalki, lan egiteko, horizontalki pentsatzeko, eta beste harreman sare mota batzuk eraikitzeko potentzialidadea du. Eta horrek badakar, zer ezagutza transmititzen ditugun, zer egiten dugu ikusgai, eta batez ere nola egiten dugun guzti hori ez. Nola sortzen ditugun autoritateak, nola sortzen ditugu sortzaileen arteko harremanak, nola sortzen ditugun narratiba kulturalak, goitibera, elkarrekin, pixkate horregatik ez egite hutsak badu eraldatzailetik. Aipatu dugu dagoeneko unibertsitatea, zenbait kontu aipatzeko, eta egia da, zenbait urte joan direla dagoeneko, hain justu kultur sorkuntza ikuspegi feministatik aztertzea helburu duen gradu ondokoa aurkeztu zenutenetik Euskal Herriko Unibertsitatean, eta galdera bada bai organo honi buruzkoa. Unibertsitatea da hain zuzen transmisioera desegokia sustatu duen organoetako bat urteetan iruditzen zaizu? Hau da, ez dakit gradu ondoko etorri zen neurri zuzentzaile gisara, neurri batean, ez? Nolabait, edo, ze sustatu duen urteetan, ez? Gradu ondoko honetaz aparte ere. Bai. Gradu ondoko honetaz aparte, egia da kultura korokorrean duela, ez? Nik duela 4 urte utzi dut unibertsitatea, orduan ez dakit nola dagoen orain. Baina duela 4 urtera arte, kulturak zuen leku gutxi unibertsitatean, ez dut uste, ez dut uste batean lekua hartuko zuenik, ez? Boloniako prozesua hortan oso mingarria izan zen, bai? Ze kulturako gauza asko eta humanitateek orokorrean galdu zuten indarra. Kulturak orokorrean galdu denez lekua,
kultura feminismotik are gehiago. Esan nahi dut, ze kultura landuko balitz, eta feminista asko dauden ez kultura lantzen unibertsitatean, hori bai uste dut hala dela, aukera gehiago izango gintuzke unibertsitatetik ere ekarpena egiteko. Badago, jende asko egiten du feminismotik eta ikerketa feministatik lan unibertsitatean, baina igual kultura irakasle dira, batzuk bai, beste batzuk ez. Naiz eta ikertu kulturaz, ez? Orduan, badago batetik kulturarena, eta da guk hori sortu genuenean, izan zan ueuk egin zigune proposamena, eta egia da guk bagenuela garai hartan, niretzako izan zan nik esan hau da, hau ondo ateratzen badin badagian unibertsitatean elekoa dagian ez, etzan oso ondo atera, hori beste baterako. Niretzako izan zen azkeneko, esan ez dut nire elekoa oso ondo ikusten unibertsitatean, baina espazio honek aukera bat balin badu, eta espazio garatzen balin bada, eta bartabar, agian ikusten dio zentzuan unibertsitatean egoteari. Orduan ikusten genuen utxune bat, eta egia da, han parte hartu zuela jende batek ilusio handiz, eta gauza asko egin zituela, eta ikasle talde izan zala, opari bat, hori hala da. Eta hor ikusi zela potentzialitate bat, eta badagoela gai honen inguruan potentzialitate bat Euskal Herrian, bai? Kontua da, UEuk sustatu zuela gradu ondokori eta sostengatu zuela, baina EHUk ez zuela gradu ondokori sostengatzeko baliabiderik jarri bat ere, eta halako gune batek baliabideak behar ditu. Dena dela, aurkeztu zenutenean gradu ondoko hau, irakurri dugu, ezta? Atzera begiratu dugulako, ia zer aipatu zen aurkeztu zenean, gradu ondokoa eta besterik gabe, diodana da, orduan argi utzi zenutela disiplina, hainbati begiratu nahi zeniotela, ezta? Aritu gara orain literaturako adibideekin, baina beste askori ere erreparatu zitzaion, eta nahi nizun galdetu, gaur egun ere, baina ia iruditzen zaizun kulturaren transmisio honetan, maila berean txertatu den feminismoa batzutan edo besteetan, edo zuri ja, laburki esan da ere, baina iruditzen zaizun disiplina batzuetan gehiago bermatu dela kaso transmisio hori izan dadila feminista beste batzuetan baino, edo igual joerak diferenteak izan diren batzuen eta besteen artean. Eta gradu ondokan adibez hori argi ikusi zen, ez? Egia esan hor zortea izan genuen, nik ere asko ikasi nuen, alorra askotan zegoen adituekin, ikasi genuela, eta egia da, hor, bertsolaritzak nik uste dut egin duela lanik handiena, baina batez ere bertsolaritzak egin duelako lan eragile mota guztiekin. Sortzaileak, bertsolariak, baina baita bertso jartzaileak, baita erakundea, esan nahi dut, egin du lan geruza guztietan. Bai? Gero ere ez dago kritika, badago bertso kritika, baina hor badago, esan nahi dut, kultura esparru bakoitza baditula bere logikak, ez? Kultura kritika ez egoteak, edo kultursari erakundetik kanpoko kultursariak ez egoteak eragiten du barne mailan prozesuak eraginkorragoak izatea. Ez dago hain autoritateak, badaude autoritateak, badaudelako, baina ulertzen da. Prozesu kolektiboak egiteko baldintza hobeak daude. Gerora, egia da literaturan esan duan bezala egin direla tarteka alako prozesuak, baina zailagoak da literatura eremuagatik, sorkuntza motagatik zaila da kolektibo modu iraunkorrean lan egitea, azken batean askotan bakarka egiten den ez da bakarka, baina ulertzen da, ez, prozesu, eta egia da, gerora, azken urteetan atera direla kolektiboa, komikiean tubuz kolektiboa atera da, ikusentzunezkoetan hemen kolektiboa atera da, ez bakoitza bere ekarpenetatik, eta antzerki egintzan ere ari dira gauza batzuk mugitzen. Antzerki egintza iruditzen zait, badela leku bat historikoki, emakume sortzaileak alduntzeko leku handia izan dena, 20. mendik hasita Euskal Hiztundeatik eta horre, lan handia egintzen, eta gerora egon diren 80ko hamarkadako berpizkundean da antzerkian egonda eta gaur egun, zuzendari pilo bat dira emakume eta bar, antzerki lan pilo batetan daude, ditugu antzezle marabillosoak, ez, ere emakume bezala, baina feminista bezala ere lan egin dutenak proiektu feministak martxan jartzen, eta hori iruditzen zait, agian sare gutxiago, nik dakidala, agian dagoela, baina ekoizpenaren aldetik, historikoki eta gaur egun oso gauza interesgarriak egiten ari direla. Baina iruditzen zait, segurazki sektoreak aukera gutxi ematen diela, elkartzeko eta bestelako zehar lerro horiek lantzeko, ze azken batean bizirauteak berak eragiten duelako azken batean
azken batean literaturako jende gehienak lan egiten du agian beste gauza batean, eta, elkartu daiteke, bertsolaritzako badutea berezko sarea, orduan iruditzen zait antzerkigintzak zailtzen duela horretarako bidea. Baina pixkat hori da, eta musikan, orain, duela gutxi, duela ez egin ziren topaketak ere astran da bar, baina esan nahi duela urte batzutatik onako, saretze bate da, orain goze funtzionatzen ari dena, ez, eta erantzuteko gaitasuna izaten ari dena, eta ikusi behar da ze prozesu egiten ari. Baina, bai, iruditzen zait, duela 10 urtetik ona, hainbat kultura adierazpidetan saretze prozesuak gertatu dira, salbu eta antzerkian okerezpanago, eta gian oso saretuta daude, eta orain jetxango digu besteren batek. Bai, ongi esan duzu, jarraitzeko, antzerki gintzan, eta oroar arte eszenikoetan dabilen, eta euskal kultur transmisiaren utxunez, eta erronkez asko dakien beste pertsona bat batuko zaigu solasaldira. Dagoeneko telefonoan dugulako Agurtzanin Txaurraga antzerkigilea, eta besteak beste Ika Teatroaren sortzailea. Kaixo, Agurtzane? Kaixo, guztioi. Antzertin ikasitakoa zara, eta joan dira hainbat urte ordutik. Kultur transmisiaz, ari gara Iratxe Retolazarekin batera, eta galdetu nahi dizugu. Gogoan dituzu bertan astean eredu gisa aipatzen zizkizuten antzezleak eta obrak, eta izen horien artean baote ziren zuk nahi beste emakume? Hainbat urte dira, ni antzertin egon nintzana, bai, 1986an bukatu nuen, eta orduan, 3 urte zaritzen ginen, egunero 5-6 ordu, ez dut oso ondo gogoratzen, eta nik orduan, enekin gehiegi ere, ez nintzen irakurria, esan nahi dutan antzerki obrak irakurriak ikusia bai, baina ez irakurria, eta betikoa ez, beti aipatzen dizute, Lope de Vega, Exit, niko goratzen dute Rafael Albertiren Ela de Efesio ere eskainitu gutela. Egia da gu orduan bederatzi ginean, eta horietatik uste dut ginala 5 neska eta 4 mutil. Eta orduan bai genitun arazoak, obra bat edo montatu behar genunean, arazoak sortzen zidan, ez zegoen horren beste neskentzako erabiltzen ziren obra horietatik, ez? Eta bai gogoratzen dut, bukatu genula, eta hori izan zen neskok hor izan genuna, nahi genula Lisistrata, ezagutu genunean, montatu Aristofanezena, eta hor sentitu ginen benetan, momentu betean ahotsa geneukala, ez? Obra horretan, eta, momentu hartan behar bada, ni ez nintzen oso konstiente, ez dago emakumeentzako paperik, ez da amarena, izparena, edo baino protagonistak beti ziren gizonezkoak, eta orduan hor pixka bat neskok pixka protesta egin genula, ez? Eta egiten genula, eta orduan neska jartzen ginean ere gizonezkoenak egiten, eta baino, klaro, konturatzen zara orain, eredu hori egiten genuela, ez? Eta bukatu gendun hori, 3. mailan bukatu genuen, guk geugandik sortutako testoak egiten. Eta gogoratzen dut hori, sortatu zala ere, Madriletik etorri zitzaigun zuzendari bat, Gaztea, Lenguai Berriekin, Jorge Amit, eta berarekin hasi ginen pixka bat lanketa kolektiboagoak egiten, eta sortu genuen Alpargatak Euria duenean, eta sortu genuen geugandik bakoitzak bi historio, eta korapilatzen gero berak lagundu zuena, eta egin zuena dramaturgia eta korapilatu, baina oso geugandik sortu genuen. Eta hor, nik uste dut hori izan zala ere hasia, esateko, Ika sortuko dugu, eta Ika izango da, hori ez, teatro garaikidea, egungo, bizi genituen garaiko arazoak mai gainean jarriko zituena, freskoa, eta horrek eman zigun pixka bidea, eta nik uste dut ere sentitu nintzala pixka bat askatuta, ez? Beti aukidut dilema, zergatik, igual usaltzen ari naiz asko, beti aukidut dilema, zergatik ez zaidan, ez dudan inoiz izan sentitu gogoa zespir bat montatzeko. Hainbat jentek ere esan dit, ez? Nola ez duzu egiten klasikorik, eta
eta nire ustez, orain gutxi jakin dut, esan dut, kontatzen duena, bere momentuan, bere garaiko gizarteaz mintzatzen zan, eta noski hori ekarri dezakezula ona, ez? Baina nik niretzako antzerkia da bizi duzun garai hori azaltzeko edo ulertzeko tresna bat. Eta pues behar bada hori, pues gizartea edo jendartea aldatzen dat moduan, gaiak ere badoaz aldatzen, ez? Eta zorionez, pues nik uste dut orain, emakumezkeok jartzen ari garela, lehen ez zeuden gai horiek, ez? Beti izan dira gizon handien edo gizon, nik deitzen diet gizon gozetuak, ez? Gizon gozetuen gai handiak, ez? Tratatu diranak, mendekua, eriotza, maitasuna, bueno, baina beti ere gizonen ikuspuntu horretatik, eta hori da gogoratzen dudana, eta esaten dizut, eta Lisistratoa horrek ekarri zigun ere zer nahi gendun ikan egin, eta pues hola ginean momentu hartan. Beraz, Lisistrata hortatik gaur egun arte izan dira aldaketak, ez? Eta generoari loturiko ikuskeran aldatu dira gauzak, dezente. Bueno, nik uste dut, nik sentitzen dudana da, orain, gaitegia zabalagoa dela, ez? Baina noski nor jarri ditu gai horiek mahai gainean, nik dut emakumeok hasi garela ahotsa jartzen eta gai horiek azalaratzen. Orain, gizarte ez doa gurekin batera aldi berean, ez? Oraindik beranduago doa, atzetik doa gizartea? Bai, nire ustez bai, ez? Esan nahi dut, emakumeok nik orain sentitzen dut, ez? Jente gazteak beste modu batera iristen dala eszenaren erdira edo eszenaren ingurura, ez? Askoz ere ahaldunduagoa, gutxienez ezituak direlako feminismo horretan edo zer dan berdintasun hori teorian badakigu, ez? Gero aplikatzen zaigun edo aplikatzen dugun hori beste kontu bata, baina nik ikusten ditut beste indar batekin, beste autoestima batekin, beste egiten duten lan horretan sinestuta, ez? Eta nire garaian, edo behintzat nik gogoratzen dudana, nire buruarekin, behar badere ezitua izan naiz oso eziketa patriarkal, kutsu erlijiosoakin, eta esanak egiteko, beti esanak egiten, eta beti isilik, eta ez dakit, ez? Norberaren buruan sinestea, uste dut, badagola hor belaunaldi bat, gehiago kostatu zaiguna, trabak ere itzeleskoak izan direlako. Ez gu bakarrik, ez da izan inolaz ere gure errua, esan nahi dut. Baina nik orain ere ikusten dut, nik 3 seme ditut, baina inguruan profesioari begiratzen diot, eta hola hitz egiten dudanean, generazio gazteokin, este modu batera ikusten ditut, eta nik esaten diet, enbidia ematen dira zuen, haiko nituzke nik zuen urteak izan, eta seguridade hori euki izan banu, ez? Baina egia da ere, zergatik momentu batean hainbeste kosta zaigu gugan sinesten, eta ate asko itxi zaizkigulako. Eta bidea oso aldapatsua izan delako, ez? Eta orduan hori, ni momentu honetan nagoen toki honetara iristeko eta sentitzeko batez ere, hori ez, aldunduta, eta esaten, hau da egiten dudana, eta batzuik gustatuko zaie gehiago edo gutxiago, baino sinesten dute egiten dudan horretan, ez? Hori, hor lanketa handi bat aukidut pertsonala ere, bai, ez? Nik hori, aurten nikako 35 urte bete dituela, eta berrian ere egin ziaten elkarrizketa bat, eta esan nien, eta eskala sentitu nun, ez? Iaz, lehenengo aldi sentitu nun beharra edo baimena eman nion ere buruari, ospatzeko hori, ez? 35 urte, lagun batek esan da, 35 urte, pues bai. Eta ordura arte behar bada ez nion eman baimen hori nere buruari ere, azkenean emakumeok askoz gehiago demostratu behar izan dugulako,
egoteko maila berean. Osea, nire adineko edo generazioko gizonezko zuzendari batek edo dramaturgo batek edo adin bereko beste emakumezko batek ni neukazu, pues, uste dut bideak ez direla berdinak izan, zentzu horretan. Orduan, zorionez, orain gutxienez ikusten dut, behintzat emakumeok, konsiente garela, zein dan arazoa. Zelen behar bada igual ez ginean horren konstiente. Eta orain bai, oso konstiente gara, beste kontu bata gero utziko diguten. Berdintasun hori aplikatzen, transmisio hori egon daiten, gaitegiak askeak izan daitezen, ez zaten etiketatu emakumen kontuetan, eta gai horiek izan daitezen gai unibertsalak eta gizarteak ala uler ditzan ere bai, ez? Etiketena askotan, agurtzane, etiketena askotan bizi izan duzu, iruditu zaizu baietz, egin duzuenean zenbait gai lantzeko autu hori, etorri zaizuela, egotzi zaizuela, kasoi batzuetan sartu zaituztetela, ez? Emakumen kontuak aipatu duzu, askotan bizi duzu. Bai. Nik oso garbi daukat, Arantxa Iturbek eta biok idatzi ditugun obretan etiketa hori eduki dugu. Eta nik zuzendari modura edo egile modura etiketa hori sentitu dut, ez? Eta borrokatu dut asko etiketa, baita forman ere bai, Osa, ni beti saiatu naiz nire konfortzonatik alde egiten, eta forman ere bai. Hori oso neketsua da, baina gaitegi aldetik noski. Osea, ama hasi ginenetik egiten, aitarekin bidaian, gero kuadernua zuri, hitzak, danak izan dira, nik uste dut oraindik gizarteak ala klasifikatzen dituela, ez? Eta gizonen gaiak gehiago dira, gerrateak, akzioarekin zerikusia duten gauz gehiago edo ala sentitzen ditu gizarteak, eta orduan horrek, ez dakitan testosterona kontu bat edo, gizartea egiten du eraldatu, ez? Nik esaten duena pixkat batzutan sentsazioa hori zarata behar dugula. Eta nik okoteraino nago zaratarekin. Agurtzane, isiltasuna maite dut. Isiltasuna behitu. Nik ere maite dut arteka maite dugu, baina zuri aditzea, eta isiltasuna horrela uste izan da, sekulako plazerra. Agurtzane Intxaurraga, mila esker. Benetan esplikazio guen guztiengatik, eta mintzatuko gara. Ez erantzun dizuedan, baina bueno. Erantzun baino gehiago, ez da, Iratxe? Bai, mandituzugako oso garrantzitsuak. Formaziotik hasita, aitortzara artekoak, ez? Bai. Eskerrik asko agurtzane. Posten nahi zuei, eskerrik asko. Esarkada bat. Mi esker agurtzane, aio. Agur. Azeperlak, onak, ez da agurtzanek utzizkigu denak. Buruarekin baietz, Iratxe, ikusten zentzugun. Bai. Agurtzanarekin itzaituan bakoitzean asko ikasten dut, antzerkia ez delako beste eremu batzuk badiragian gehiago ezagutzen ditudanak, eta antzerkia ez, eta agurtzanek asko irakatsi dit barruko tripetaz, bai. Eta ongi gainerazuk, kasik, berarekin aizketan hasi, baina lehen nagoela aipatu duzu antzerkigintza, eredu bezala, ez da, mugarriak izan dituztelako disiplina adierazpide honetan, eta bai, ze ongi. Bai, ze egia da, atzera egiten baldin badugu, Euskal Hiztundea sortu zen, Donostin, kultura erakunde bat, Euskal Deklamazio lantzeko, antzerki formazioan trebatzeko, eta hor gainera emakume ikasle asko egon ziren, baina gainera ez bigarren aldian, gerra ostean, Dolores Agirre jarri zen zuzendari, gerra aurrean ikasle ere egontzana, eta hor egontzen zurkuitu oso bat, bai emakume zuzendariena, Katalina ere izegita idazlena, teatroak eta egin dituenak, bai antzerkiak idazten, bai antzerkiak zuzentzen eta bai idazten. Eta garai hartan sortu zen,
alako giro bat, gerora ere genealogia segitzen baldin badugu, agurtzan eren gana eramaten gaituena, ez dakit ez, Arantza Gurmendi izan zen haien, Arantza Gurmendiren ama izan zen Euskal Hiztundeko hien ikasle, gero Arantza Gurmendi gu Goenkalen, guretzat, gure belaunentzat, beste hainbalekuetan ere horregontzen, nagai, Bihorriak musika taldea, eta beste gauza asko, baina, hortik esan dezagun geruzaka, gure gaur egunera datorren formazio kate bat eta transmisio kate bat eraikitzen da, belaunaldien arteko emakumen bitartez ere antzerki gintzan. Eta hori, lehen ere aipatu dut, haien artean iruditzen sarea gutxiago egin dagoela, baina iruditzen zait ere guk kultur gintzan ari garenok ere askoz gutxiago joi dugula antzerkiko, berdin duzu zuzendari antzesle haien gana, kulturari buruz galdetzera. Ez gauza bada egingo duten ekoizpenari buruz, eta beste gauza bada zer pentsatzen dute euskal kulturaren egoeraz, nola dago haien sektorera, ez hortaz agian ere igual, ni barne ez, pixkat, ariketa hori ere. Ez guk ere, igual kazetariek ez da galetzen diagunen, elkarrezketaren bate egiten diagunen, igual obraz bakarrik ez, galdetuko diegu honi guztiari buruz. Agian gutxiago ezagutzen da, hori denako, azaldu diguzun hori guztia. Eta zirkuituak, ez. Agurtu dugu Agurutzan Intxaurraga, zu oraindik ez, badugulako azken galdera bat, ez zuretzat Iratxe, solasaldi hau, izten asteko edo. Ze ikusi dugu konversazio honetan, feminismoak asko eman diezaiokela euskal kulturari, transmisioan ere baduela zer, berri ikusteko, berri dazteko, berri pensatzeko. Eta galdera da, esan behar nuen zein den utopia, baina utopia ez zein da hortzimuga edo zein da helburua, alegia zenbateraino txertatu behar dugu begirada feminista, esan infinitu ez, esango dugu, baina zein behar du izan orain, zeinek behar du izan helburu totala orain gaur egun, zenbateraino. Helburu totalak, ez, beharko luke ez behar izatea, feminismoa, ez? Hori da, ez da konziente ez da din izan ere, hortan, ez? Momentu hortan, nunca ez dugun feminismoa behar, machismoa ez delako borrokatu, hori da helburu totala, baina bide hortan egia da, badugula tresna bat, behintzat hezkuntzan, derrigorrezko bigarren hezkuntzara arte, badugu tresna bat, eta da, momentu hontan, feminismoa edo genero ikuspegia zerlerro izatea badagoela araututa. Orduan, kulturan gabiltzanok, nik uste dut horri eutxi behar diogula, hezkuntzan araututa dagoen hortatik, eraikitzeko hezkuntzan, nolabait feminismotik pentsatuko dugun kultur bideak, gero hezkuntzatik eragiteko bestelako eremuetan, hezkuntzatik aterako diren bestelako eragileak eragiteko. Eta iruditzen zait, oraindik badagoela han eta hemen adierazpide askotan lan egin duten jendeak, eta falta dena pixkatori da sistematizatzea, ez? Antzerkikoek pixka bat egin dutena jasotzea eta bar, eta nik uste dut, eta hori da, orain egingo du propaganda, ez nahita, orain galdera honen bidetik, baina UEUk martxan jarriko du urtarrilean hezkidetzatik pedagogia feministetara izeneko gradu ondoko bat, Euskal Kurrikuluna ipar azpi izenburua duena, eta hor hain justu, ariketetako bat egingo duguna, izango da Euskal Kurrikuluna pedagogia feministetatik nola pentsatu beharko genuen jardun, eta Eider Goiburu eta lantalde bat ere ari da hortan, eta nik neuk adibidez hor hartuko duan ardura izango da kulturaren eremutik nola lagundu irakasleak kultura ikuspegi feministatik txertatzen euren ikasgaietan. Eta hain justu gradu ondoko horren abia puntuan badago zuk esan dezun erronka hori utopiara ez gara iritsiko, baina lehen ariketa bat orain hezkuntzak ematen digun aldeko marko horri eutxita, baliabideak sortzeko gogo eta gose, feminista gosetuek, egin dezaten nolabait baliabideak izan ditzagun hezkuntza sareetan eragiteko, eta baliabide horiek ere gero kazetaretzen bitartez eta beste bide batzuetatik kultur esparruetara zabaltzeko. Derrigor ditu beharko dizugu orduan berriz. Hori da, eta Eider eta beste batzuk ere ekarriko ditugu. Hori egin dugu. Jarraituko dugu beste batean, plazera izan da Iratxe zurekin hitz egitea, zuentzutea, eta gainera aurrez aurre egotea, beraz, mila esker. Etortzagatik. Eskerrik asko, Iratxe. Euskal kultura transmititzen jarrai dezagun. Berria FM. Egin, berria laguna. Berriako podcast feminista. Saioaren hasieran ahotsez aritu gara, ahotsaren ideologiaz, isilaraziak izan diren ahotsez, eta Mariluz Estebanen aipu bat ekarri dugu,
eta uste dut saioa izteko ongi etortzen zaigula haren hitzak berriz gogoratzea. Ni ados zurekin, botane. Estebanek zioen ahotsak ez duela soilik esaten, errealitatea sortzen duela, horregatik dela ezinbestekoa ahots guztiak kabitzen direneko kontakizunei bidea ematea, soinuen mapa zabaltzea. Berria FM-en ere hori egiten segituko dugu, ez da? Disfonia guztiak orekatzeko gure aletxoa jartzen. Hori da, kulturarloko disfoniak eta beste arlo guztietakoak ere bai. Bai, eta hemendik transmititzen dugun soinuak hartzailea ezinbestekoa duenez, mila esker entzule, beste aldean egotegatik. Hori da, horrengora arte.